gauen desio irristakorrak itxuturi doaziez gauaren leize zurrorak mundu azpikoz gora dena jartzen dutan ere miratzen dut lehenik gauaren zirrikutin zelatan eta haragiz koloreztatzen zure gorpuzaren figura irudimenaren ispilua zure saber borobilaren maldan bera mindu denbora joanen edoiak akestutako zure desioa zorrozten ditu eta zorionaz dia botatzen etorkizun lainotuaren taldea oraingo esperantza murriztuaren hildoa luztatu nahiaren lore bortizki astintzen haute ilunaren ditortian ustutzen ditudan arte Gordintzen ditut gau grinak zuaren labean eta gero isiltasun ezetuaren arrasa ez zinaren eskaparatea gandutzen dado isiltasun guztiaren oihartzun mutua iluntzi gelditzen da lau ilunaren apalea eta nik azpildura josten dizkio loak hartu arte ni poeta kaskar bat naiz eta kolore urdinez eskribitzen dut gauez Mila esker.